gaur Bilbo betetzen da konpromisos eta elkartasunez. Argi dago gizarte honen gehiengo batek bat egiten duela preso politikoen gaia konpontzearekin, baina ikusten ari gara kontrako norabidean oraindik mantentzen direla salbospenezko neurriak eta legediak, urruneko auzitegiek jarraitzen dutela interpretazio murriztaile bat egiten presoen eskubideen kontra, eta estatu sakoneko aparatu batzuk oraindik kausa berriak zabaldu nahi dituzte, berriro ere mina eta sufrimendua zabaltzeko herri honetan. Izan gaitezen konponbidearen giltza eta giltza horrekin zabaldu ditzagun ateak, preso guztiak, etxeak egon arte. Estem aquí per fer costat al poble basc, a les seves gents, estem aquí per fer costat a les seves reivindicacions, tant de drets humans com reivindicacions nacionals. Aquest és la nostra finalitat, estar aquí donant suport i reconèixer-nos com a nació i reconèixer-nos a les nostres lluites dels drets tant antirepressius com dels drets nacionals de cada un dels pobles. Esango nuke gaur hemen gaudela bat egiten dugulako bai sarek eta bai etxerak egin duten deialdearekin, eta uste dut ordua dela salbuespen legediaren garaiekin bukatzeko. Eta uste dugu gaur ez dagoela ez justifikaziorik, ez politikoa, ez juridikorik mantentzeko gaur ezpetxetan ematen ari den egoera euskal presoekin. Esango nuke ere mendekua, mendeku politika ez lukela sekula egon beharko giza eskubideen eta printzipio demokratikoen gainetik, eta hori da tamalez gertatzen ari dena. Azkenengo ideia da hemen gaudela batez ere eskubidetaz hitz egiteko eta eskubideak aldarrikatzeko. Euskal preso politikoei salbuespenezko espetxe politika aplikatzen jarraitze zaie, eta honek beraien etxeratze bidean badagoeneko gaindituak egon beharko luketen traba batzuk ekartzen dizkie. Espetxe eredu zigortzailea muturreraino eramatea, salbuespenezko politika hau muturreraino eramatea mendeku politikoa da, garaiz kanpo dagoen mendeku politikoa eta albo batera utzi beharko litzatekeena. Gure ustez, bada garaia espetxe politika hau gainditzeko, bada garaia etxeratze bide hori azkartzeko eta traba guzti horiek altxatzeko. Eta urruntzearekin eta dispertsiarekin amaitzeko mobilizazio soziala oso garrantzitsua izan zen bezala, kasu honetan ere iruditzen zaigu mobilizazio soziala izango dela espetxeetako ateak irikitzeko giltza.